Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Ahotik belarrirako kultur aldizkaria. Eusko ikaskuntzarekin batera, astez aste egiten dugu kultur arloa. Jakin eta ezagutu nahirik eta jakitera gonbite eginez. Geure gaurko ale honetan literatura eta aingeru epaltzaz. Ibon Egaña irakasleak aingeru epaltzaren literatur lana aztertu du. Aztertuta baita interpretatu ere. Ipuin edo narrazio motzak ere baditu eginak eta argitara emanak aingeru epaltzak, baina Egañari elaberriak iruditzen zaizkio interesgarrien. Hortaz, ipuingile ala novelagile, zer izanen, bigarren honetan novelisten artean sartzen du epaltza Ibon Egaña irakasleak. Iruñan emaniko hitzaldiaren pasarte batzuk ekarriko ditugu ona. Fokoa bi eleberritan bi nobeletan jarrita. Lehendabizikoa 86an ateratako Sasiak ere begiak baditik izenekoa. Bestetik, duela 2 urte terdi, ateratakoa Mailuaren odola. Bi lan hoien artean 20 urteren tartea dago, eta bitartean bestelako lanak ere egin eta atera ditu, bai narrazio motzean baita novelak ere, baina analisia alderatuta erkaketa egiteko aukera eta bidea ematen dute esandako bi titulu horiek. Izan ere, Sasiak ere begiak baditik eta Mailuaren odola garai historikotan kokatuak daude, gerrak, guduak, batailak eta halakoak ekartzen dituzte. Hortaz, Ibon Egaña epaltzaren Sasiak ere begiak baditik novelaren gainean. 86an, 26 urte zituela argitaratu zuen lehenengo novela, Sasiak ere begiak baditik elebre laburra. Kritika kasu handiegirik egin ez dion liburua, eta nahiko garkabeak pasatu dena. Agian ez duelako besteek adinako horri kopururik, auskalo. Eta, baina dagoeneko hor badaude bere ibilbidean zehar konstanteak izango diren zenbait joera, ez? Eleberri honek lehenengo gerra karlistan kokatzen gaitu, eta gerra horretara doan bastandar bat du protagonista, Pedro Mari Arrieta izenekoa. Borrokaldi baten ondoren iesi doa, eta karlista zena liberal jantziekin mozorrotuta doa, eta ustekabean liberalen bandoan lerratuko da, ez? Hortik aurrera, ustekabeak eta abenturak eta ustearen atzetik etorriko dira, eta alde hortatik baditu, abenturazko edo eleberri historiko klasikoaren ezaugarriak, ez? Gerrak, batailak, esaldiak, persekuzioak eta barrez. Baina, nik uste dut badaukala garantzagoko irakurketarik ere historionek, eta nolabait esango nuke gerra karlisten berri irakurketa proposatzen duela Euskal Abertzaletasunak egin izan duenaz bestelakoa. Abertzaletasunaren fundazionalak diren gerra karlistetara itzultzen da paeltza beraz, 80ko hamarkadan beste idazle asko egin zuten bezala, Irigoyenen kasua izan dezakegu gogoan, baina saihestu egiten ditu ohikoak diren irakurketa binario eta manikeoak, ez? Hain justu, helburu nagusia badirudi manikeismo hori apurtzea dela, ez? Eta nolabait gerra karlisten eta gaur egungo gatazka politikoaren artean jarraipen ideologiko eta historiko bat egitea saiestea. Hortarako esan bezala Arrieta protagonistaren historia kontatzen digu, zeina karlista baita hasieran, liberala ondoren, bastandarra izatez, gaztelarra batzuen ustez, Arrieta hasieran, ondoren Torres deitzen da, euskaldunegia da batzuentzat eta erdaldunegia beste batzuetan, ez? Eta esango nuke dagoeneko planteatzen duela nolabait identitate hibridoen defensa bat, eta 86an, oraindik oso modan ez zegoenean kontua. Bestalde esango nuke baita ere gerra eta diskurso eta gerraren inguruko diskursoen desmitifikatzea ere badakarrela, ez? Protagonista honen bidez, bando batetik bestera
gerratik iesi dabilen pertsonaia da, gerlari nahiko koldarra, prostituta baten maitalea, eta azkenean antihieroi baten ezaugarri guztiak dituen novela litzatik, ez? Ondorengo eleberri gehienetako pertsonaiak bezala hau ere antihieroia litzatik lehenengo novelakoa. Nafarroa du kontakizunak gertaleku, Baztan ingurua, Iruñako zidadela eta bar, eta baitaren nafartasunaren irudikatze eta defensa errotiko bat egiten duela epaltzak esango nuke, ez? Baztandarrak, ahetzak, erronkariarrak eta bar dira pertsonaiak, eta baita beraien mintza moldea ere, ez? Nafarreraren, ez bakarrik Nafarreraren ikutuak ditu bai narratzaileak eta bai historiosoak, pertsonaiek eurek Nafarreraren azpidialekto diferentek erabiltzen dituzte, ez? Bada enkontro kurioso bat novelan Nafar protagonistaren eta Gipuzkoar karlisten artekoa, non pertsonaia bakoitzak bere euskalkian eta bere azpi euskalkian hitz egiten duen, eta horrela kontatzen duen narratzaileak. Gero eta susmo txarrago hartzen ari nintzaion istorioari. Argi zegoen Gipuzkoar horiek, Goizuetan aditzeko parada izan nuen probintzia nuen izkera, bertze batekin tronpatuan indutela eta bertze hori etzela doi haien lagun artekoa. Hala beharrezkoa zen beraz, makurren bat gertatu haitzin okerra zuzentzea. Bueno, bitxia da ikustea, nire ikuspegitik behintzat, nola Gipuzkoarra ez ezaguntzat eta arrotzat hartua denez, eta Gipuzkoar eta Nafarren arteko gatazka, baita linguistikoa ere, planteatzen denez. Zilegi baldin mazait gain interpretazioaren tentazioan erortzea, eta barkatuko diazue, galdeliteke agian egilea ezote denari nolabait bere literaturak euskal literaturaren baitan duen kokapena irudikatzen, ez? Nola erdiguneak, Gipuzkoarrek kasu horretan, mesprotxatzen eta larderiaz hitz egiten dioten Nafarrez nintzo den soldadu horriaz. Esan dugu beraz, abentura novela bat dela bere estreinekoa, sasiak ere begiak baditik, eta novela gisa apokrifo faltsuaren gisan ageri zaigu idatzita, hau da, lehenengo kapituluan kontatzen da, Etxebertz sinatzen duen batek topatu duela eskuizkribu bat, ez da, orduan horretik horrelako kapitulo guztiak dira eskuizkribu horren transkribapen ustez fidela, ez. Hain justu 20 urte beranduago, 2006an, eta antzeko teknika eta genero narratiboak erabilita novela historikora bueltatu zen aingeru Mailuaren odola novelarekin. Sasiak ere begiak baditik izeneko lan ura karlistadetan kokatua, eta bestelako garai historiko batian egina, berrizkiago duela 2 urte terdi, ateratako Mailuaren odola izenekoa. Hau Nafarroak bere independentzia galdu zuen denboretakoa, hantxe kokatua dago, Mailuaren odola. Ibon Egaña irakaslea mintzo da. Erresuma eta Fedea trilogiaren lehen atala da, eta oraindik publikatzeke daude okerrezpanago horrengo bi atalak, eta Nafarroako erresumaren gainbera eta ondorengo erlijio gatazkak ardatz ditu novela honek, ez? Esan bezala apokrifo faltsuaren teknika berreskuratu egiten du novela honetan, eta kasu horretan Axular da zera bat eskuizkribu bat topatzen duen pertsonaia, eta Nafarroaren historiara garamatza berriro ere kasu honetan 17. mendeetara. Eta justu Nafarroako erresumaren gainbeheraren aro horretara, ez. Esango nuke berriro ere abertzaletasun mota batek mitifikatutako aro historikotara jotzen duela, eta mitifikazio horiek berrirakurtzea dela novela honen asmoetako bat, ez. Nafarroa da berriz ere kokalekua esan bezala, eta erresumaren gainbehera eta galera hori kontatzen du konkistaren aurretik hasi eta 17. mende erdialderaino iritsiz, ez. Gaurko ikuspegitik askotan gu Nafar erresumaren aldekoekin eta haiek berriz espainolekin eta gaztelar koroaren aldekoekin lotzen diren arren, epaltzak irakurketa hori itzulipurdikatzen eta nahasten du, ez? Agerian utziz gu hartan ere euskaldunen arteko gorrotoak eta ezin ikusiak bazirela, ez? Gaztelarren alde aritutako Gipuzkoar eta Bizkaitarrak adibidez, edo Nafarroan bertan ere Iruñean gaztelarren aldekoak gehiago zirela Nafarroako erresuma defenditu zutenak baino, ez? Beraz, heroikotasunik gabe eta kontinuum historiko eta ideologikorik gabe aurkezten digu beraz
historia hau, ez. Bueno, badago pasarte bat kontatzen duena, nola Miguel Mailuk protagonistak, bai, ondoren bigarren ataletik aurrera protagonista den Joanes Mailuren aitonak, Iruñean akabatzen duen Gaztelarren aldeko bizkaitar bat, kuriosidadez, kasualki epaltza ditua dena, ez? Ondoren bere bilobari pasatzen dion ezpata baten bidez. Eta zengo nuke beraz ironikoki eta oso autoironikoki kasu hortan, epaltzak bere burua parodiatuz nolabait, eta bere burua ofizialki etxaien bandoan paratuz baita ere, desarekitzen duela nolabait Euskaldunek Nafarroako erresuma defenditu zutelako irudi mitiko hori, ez? Baita ere kontatzen zego liburuan nola Miguel Mailuk eta beste hainbatek Inazio Loyola eta Gaztelarren aldeko beste batzuk zauritu zituzten kainoikadaka, ez? Eta haiek jauregitik ateratzen ari direnean nola Mailuk bere mailua zen justu eraso egin nahi dion eta hortik datorrela bere izengoitia eta bar. Geroagoko beste mai nobeletan ingo duen bezala, dagoeneko berriro ere ertzeko nortasunaren agerpen bat badaukagu, erbestean berriro ere kokatzen ditulako pertsonaiak, kasu honetan Nafarroa berean, ez? Nafarroa garaia eta resuma galdu ondoren. Bera esango nuke periferia eta erbestea bere horran konstantea diren espazio horiek azken eleberri honetan ere agertzen dela, ez? Izan ere, Nafarren artean ere bazterreko agertzen da Joanes Mailu, bai izaeraz eta bai mintzairaz. Zalgizerenean Leizarraren izkribu bat topatu ondoren esaten du Nafarreraz idatzia dela, baina nora esaten du berak Joanes Mailuk. Zalgizek Nafar moldea erraten zuenean Garatzikoaz ari zen. Nafarra bai behar bada, baina ez nire Nafarra. Beraz, nafartasunaren barruan ere amikuzeko euskara, garruzekoa eta iruñekoa zautzen ditu Joanes Mailuk, ez? Eta norabait berriz ere kokatzen da pertsonaia periferia baten periferia. Pertsonaia horien karakterizazioan bestalde garrantzitsua da bi pertsonaiak, bai Miguel Mailuk ondoren bai haren biloba Joanes Mailu bastardoak direla, ez? Seme ez legitimoak, bata Joanes Albretekoarena eta bestea Antonio Borboikoarena, ez? Eta berriro ere, aurreko nobeletan egin zuen bezala, hainbat arrazoi direla tarteko, nolabait marginalitatea ezagutu duten pertsonaiak presentatzen dizkigu, ez? Beraz, Nafarroko erresumaz ari da epaltza, arazo politiko ez, baina hizkuntza eta literatura dira liburuaren kezka iturri nagusietakoak, ez? Axular, Leizarraga edo Zalgize pertsonaia moduan azaltzen dira han-hemenka, eta euskal literaturaren sorburuak eta garapen bideak arakatzen ditu Nafar historia arakatzen duen neurri berean, ez? Hein horretan badirudi euskal literaturaren jatorri edo sorrera nafarraren aldarrikapen implizitu bat ere badagoela novelan, ez? Hain zuzen ere Nafarroko erresumaren inguruan izan zelako seguruenik euskara eta euskal literatura garatzeko eta finkatzeko egindako lehenengotariko ahalegin sistematikoa behintzat, ez? Eta orain arteko epaltzaren azken eleberria den honek, esan bezala konstanteak, bere ibilbideak konstantea dien hainbat ezaugarri baditu, Nafarrizara horren aldarrikapena, periferiaren defensa, historiaren behar irakurketa, eta teknika narratiban aldetik ere aurreko hainbat nobelatan erabilitako baliabideak baliatzen ditu, ez? Nolabait bitasuna eta dikotomiarena, ez? Urruerrak edo Tigre Eizan nobeletan bezala hemen ere bi pertsonaia nagusi aurkezten dizkigu egila. Miguel Mailu eta haren biloba Joanes Mailu, ez? Askotan gero aipatuko dugun bezala, bitasun horietan, dualitateetan oinarritzen da epaltza bere nobelak eraikitzeko, baina paradojikoa dirudien arren hain justu posizio dikotomiko eta zuri beltz horien faltsutasuna adierazteko, ez? Orduan beti haude bi pertsonai askotan antagoniko, baina azkenean beraien antagonismo hori desegitea da helburu askotan, ez? Gehiago ere eman zuen noski hitzaldiak, beste lanen azterketa ere egin baitzuen egaina irakasleak Donostian eta bertan irakasletza magisteritza eskolan da irakasle.
Baina konklusioetara iritsiko gara, izan ere gainak deskripzio eta interpretazioa egin, baina balorazioa ere egin baitzuen bere ikuspuntua agertuz sintesi moduan. Nafartasuna eta izaera periferiko horren defensa, izaera diasporiko horren defensa, epaltzaren nobelagintzaren muinean dagoela esango nuke. Eta ark ematen diola besteak beste nobelagintzan duen ibilbidea eta koherentzia, ez? Esango nuke gainera izaera periferiko hori ez dela salbuespen gisa irudikatzen. Egileak esan izan du inoiz Euskal Herriko kulturaz eta politikaz ari dela Nafarroa ez dela salbuespena araua baizik, ez? Eta egin berean esango nuke bere literaturan ere nafartasunetik abiatzen den ikuspegi periferiko hori edo ertzetik egindako euskalduntasunaren irakurketa hori ez dela salbuespen bat edo ez dela salbuespentzat agertzen, ez? Baizik eta identitate kolektibo euskaldun hori esaten du, dela ulertzen dut, nik soilik periferia edo soilik diaspora den neurrian dela posible, ez? Eta injustu ikuspegi hori bereganatu izanak darama baita ere, aipat izan dugun bezala, nazioaren eta euskalduntasunaren inguruko diskurso ofizialak kritikatzera nola baita, ez? Eta hortan pitzadurak sartzela, ez? Eta berriro ere hasieran esandakora itzuliz, zaidek esandakoak gogora ekarriko bagenitu, esan nuke berriro ere epaltzarenean atzerritartasun hori edo ertzekotasun hori kontuan hartzen duen intelektuala, kasu honetan idazlea dela, eta horregatik idazle kritikoa eta neurri horretan beste gauza askotan bezala nire ustez interesgarria. Nobelagintza, aingeru epaltzak idatzitako lanak, aurki gehiago ere etorriko dira Maiuaren odolaren liburu bildumatik bigarrena edo horren jarraipena izanen dena. Ta geuk ere badugu, oraindik ere gehiago eskaintzekoa Ibon Egainak Iruñan emaniko hitzalditik beste une batean izanen da. Sasiak ere begiak baditik, Maiuaren odola, epaltzaren lanak, hementxe Ibon Egainak azterturik Euskal Herria irrati honetako kultur arloan, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur errebistan. Honaino, apirilaren 28 honetako Bazkalburuko saioa esker mila eskeni diguzuen arretagatik, gero arte. Eusko ikaskuntza, jakitez.